Plazerra, kuadrilla. Ona, Ramon, ona! Niretzat terapia bat da. Eta agian jendeari ere ekartzen diot terapia hori, on egiten da niri eta beste jendeari ere, entzuleari ere agian bai. Eta komunikazio bat ere bada jendearekin, entzulearekin eta Bai musikak dakarrela terapia kutsu hori duela ere nigan, ez? Eta nik une honetan egia esan ez dut ulertzen bizitza musikarik gabe. Oroitzen dut Itzulera bestiaren bideoklipa grabatu genuen egunean ere, nola Erramunek uste zuen ordu erdiko gauza izango zela eta 10 ordukoa izan zen. Iratin, haizea, hotza dena, Eta bazkal orduan, berak joan nahi zuen 4 ordu lehenago ardien gana, eta bazkal orduan sufritzen eta bazkaltzenan, gainera aterpetxo batean eta algenuen moduan gazta pixka bat eta horrela izan zen, eta halako batez abesten hasi zen. Eta lantalde guztia, eta han ginen 20 piko lagunak, denak emozionatuta, ez? Nola Erramun halako bat, ez? Ari gara gizon honi, Erramunek uste zuen hori ordu erdiko kontua zela, 4-5 orduz luzatu diogu, oraindik beste 4 edo 5 falta dira. Eta gu denak pikutara bidali beharrean, tipoa nola hasi zenan abesten, eta mundu guztia alaitzen eta langiro zail horrekin, euriak, haizeak eta guzti horrekin nola konpondu zituen, ez? Terapia egin zuen, hori da, bai. Merezi zuela, kantuaren hitzak ere gustatu zitzaizkidan, eta melodia ere egokitu nintzen, eta hitzak ere gustatu zitzaizkidan, eta naturarekin, eta xoriak, eta muga bat badugu hor, baina mugatik xoriek ez dute mugarik, eta guk ere gure zerean mugak eta bai. Hori gerora ohartu da Erramon, nik uste dut abestiak izan duen eraginarekin ere, baina momentu horretan egia da ardiak, gauez, ardiak eta altxatzen zen Erramon, niretzat kantua da, ekspresio gorena, ez? Eta espresio goren horretan, kantuarekin eta abestigintzarekin, nire pasioa den horrekin, horrelako Erramunek duen erramana, bezalako harremana duen norbait ezagutzea eta pertsonalki ezagutu ahal izatea, aurretik mirestu izan dudan arren, ederra da ez, eta laguntzen dit pixka bat erreafirmatzen hortan, ez? Esaldi mitikoa ez, kantatzen duen herri bat ez dela inoiz hilko, eta benetan sinisten dut nik horretan, benetan, ez? Uste dut Erramon ezagutzeak niri ere esperantzara kondenatu nahuela. Alde hortatik, ez? Uste dut kantuak salbatuko gaituela, ez? Eta orduan, herri bezala eta herri eta kultura ez hegemoniko bezala badugula nondik tiratu, ez? Kantutik. Uste dut benetan garrantzitsua dela. Kantatzen dudanean komunikazio bat jendearekin iraganeko gertakari batzu eta gertakariak bizimoldea, gertakariak izan daitezke tristeak edo alegeraiak ere, eta gero hori lehengo aspaldiko demoretakoak ere, eta oraikoak, eta gerorako aterabide bat erakusten dutenak ere, geroari buruzko zerbait eta esperantza zerbat, egoera
neke edo arazo batzuri zerbait bide irekitzeko argi bat bezala. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baigorrin ere mugalarioie. Bueno, Herriurratsek zetaki planteatu zion abestia egitea eta kolaborazioa Erramunekin hori gure iniziatiba izan zen. Abestian esaten diren hitzetan sinisten dut, noski, eta sinisten dut hitz horiek funtzio bat dutela eta autu politikoa izan zen abesti hori inguratzen duen miscelánea guzti hori horra ekartzea, baina egia da nahiko katastrofista naizela, duela ez asko lagunekin, kuadrillarekin Ipar Euskal Herria etorri ginen egun batzu pasa, eta asteburu guztia pasa genuen hontaz hitz egiten, ez? Gure sentsazioa da Ipar Euskal Herria gero eta frantsesagoa dela eta Hego Euskal Herria gero eta espainolagoa dela, ez? Eta bada estatuen garaipen bat hori, horrela sentitzen dugu, zoritxarrez, guk kuadrillan maite dugu Ipar Euskal Herria etortzea, baina maite dugu Andaluziara jotzea, ez? Eta asko errepikatzen zen esaldia zen, ostia, eske askotan errazago konektatzen dugu Andaluzekin, Ipar Euskal Herritarrekin baino, ez? Ez kasu guztitan, baina askotan bai, ez? Eta diskurtso nahiko katastrofista batera eraman gintuen horrek asteburu horretan, baina realitate bat dela sinisten dugu. Gero eta garrantzitsuagoa da, eta beharrezkoagoa da honekin kontziente izan, eta bakoitzak alduen heinean behintzat erabaki politiko hauek hartzeko ere. Nik nire obran sinisten dut horren kutsu garrantzitsu bat dagoela, erabaki politiko hauen kutsu garrantzitsu bat dagoela, eta horrela izatea jarraitzen nahi dut, ez? Nik uste dute itzulerak islatzen duela, grin hori behintzat, ez? Atzetik motivazioa pixka bat, frustraziotik izan daiteken horretan, abestiak argia ere botatzen dio bide horri, eta nik uste dut Hego Euskal Herria eta Ipar Euskal Herriaren arteko harreman horretan, lazo txiki bat metaforikoa bada ere izan daitekela itzulera bestia, ez? Ze urrun heldu da. Uste dute Erramun eta Zetakek hor bat egiteak asko esan nahi duela, ez? Eta jendeak horrela egitea bere abesti hori egin duen bezala, are ederragoa dela, ez? Herriurratsen testu inguruan gainera, eta nik uste dut gauza ederra dela, baina hor nabil nabigatzen, ez? Gauza edertasun horretan, eta aldi berean pixka eta osnorketara zoazenean, iluntasun horretan, ez? Argilunak, nahikotxo, gai honen inguruan. Konturatu gira lehen hartzaileak gurutzatzen ziren eta ardientzatetzen mugarik. Eta batzutan, hire ardiak bat dituk hemen, eta hori, eta gero egiten ziren, harremanak egiten ziren, kasik egun guziez ere, hartzaileen artean, kontrabanda ere, eta bazen, gerra ondoan, hainitz Frantzia aldean, hainitz gauza falta ziren, eta, bestaldetik, erratzuko aldetik, eta hori, eta gauzak pasatzen ziren, eta hori, eta bazen harreman berezi bat, eta orai konturatu da jendea hori nunbait moztu edo ertsitu dela, harreman gutiago dela. Tradizioarekin lan egin dut asko, azken urtetan, eta sinisten dut, tradizioa ez dela iraganeko kontu bat, ez? Nik uste dute badugula egun abestigintzan gabiltzan horiek, eta artean eta kulturan gabiltzan guzti horiek badugula ardura bat, ez? Entzuteko. Uste dut itzulerak, Herriurratsen abestiak eta Erramunekin abestia egin izanak asko erakutsi dela hortan, ez? Zenik, ia da, ni oso lanpeturi bizi naizela. Mila historia ditut, bilera, kontuak, tabar, eta itzulera bestia idatzi nuenean,
Nik Erramuni telefonoz deitu nion. Esateko ea abestuko zuen, eta zorionez ez ginen oso ondo ulertu telefonoz. Zen, nik esan nion abestia bideliko niola, e-mail bat pasatzeko, eta e-maila apuntatzen ari nintzela, ohartu nintzen ari zitzaidala bere etxeko helbidea ematen, eta esan nuen, igual, kotxe hartuta joan behar dut, kotxe hartuta Baigorrira jo nuen, ez? Orduan, Erramunek etzekien nor nintzen ni, etzekien zertzen zetak. Baina bere etxeko atea jo nuenean, da zabaldu zuenean, Euskal Telebistatik, Euskal Telebistako azarazu esan zidan. Orduan bai. Eta hor, zorionez, baserrira sartu, eta Erramunekin mahai hartan eseri, bere sagar zumo moduko bat edaten egon ginen rato batez, rato luze batez, hitz egiten, gauza bat, bestea, eta hor ikusi nuen, nik, itzuleratik eta Herri Urratsen abestia idazte hortatik, bueno, abesti hon bat, baino askoz gehiago hartu nezakela, ez? Bon, lehen biziko zerean, pixka bat arraroa egin zitzaidan, baina gero hasi nintzen barnatzen, tekstua, doinua, eta bueno, errealitate bat, hau aladuk, eta bai, gogotik lotu nintzen lanari, bai. Kontzertu horretan abestia buruz, edo izan behar dugu hau? Buruz ikasi eta halako nahiago dut hori. Honekin, ez? Jarriko duguan atri batean, ezta? Seguruago. Bai, seguruago. Erramun nik uste dut, nire adineko jendeak behintzat, zuzenki edo zeharka, gure bizitza osoan zehar, hor egon den pertsonai historiko bat dela ere, eta bere ahotsa entzun dugu, nik uste dut, herritako jaietan, halakotan etxean ere, baina egia da, egon garela gaixetan behintzat, zentratuago bestelako musika entzuten, ez? Gero, urteekin pixka bat interesa piztu zitzaidanean, areta gauza partikularragoen bilaketa hortan, da hori, ahots berezi eta bakarren bilaketa horretan, eta naiz ahotsaz literalkiari, ez? Uste dut Erramunen istorioak asko aportatu dira zetaki, eta hori identifikatu nuenean, bere izena nire burura etortzen lehenengotarikoa izan zen. Etzen bakarrik Herri Urratseko abestia idaztera nijoalako, baizik eta aurretik ere radarrean nuen modu batera da bestera, halako zerbait crossover moduko, generazional moduko bat gertatu zitekela, ez? Orduan, Erramunek ni ezagutzen ez ninduen arren nik bera asko. Plazer handi bat egin da itorrek, harreman hori sukaldetan, ez bakarrik harremana, baina irratien bidez eta hori sukaldeetan eta ezartzea. Orain, zu badakizu zer den Spotify? Spotify? Badakizu zer den? Ez? Spotifyen zu hilabetero 50.000 pertsonak entzuten zaituzte. Bon? Bai. Irratia bezala, baina telefonoan. Bai. Eta gure abestia, itzulera, Bai. Spotify, YouTube eta horietan dago denetan, eta hortik 10 milioi aldiz baino gehiagotan entzun daia. Nahiko berria da abestia, baina asko entzun da. Tera kontu, sukaldetan egon zara beti, eta orain zure abestiekin, itzulerarekin ere, eta denetan. Badu lagun batek, Xaleon Indartek. Badu eta hori, eta holako kantuan. Hola, hori duk. Badira kutxunak bat bandu. Eta Salvadorren eriotzean, konbazione. Bai, eta ara, badira, hola. Erramunen ahotsarekin, Salvadorren eriotzean, zalantzarik gabe da, ikono bat da, ez, abesti hori da, pasada bat, eta gainera Erramun oso kurioso egiten zait, nola
maite duen Erramunek berak ere ez, han abestu zigun. Grabaketa egun, Itzuleraren grabaketa egunean bertan ere abestu zigun, eta ez zion inork esan abesti hori abesteko, ez, berak abestu zuen, badaki horrekin, abesti horrekin zerbait generatzen dela, ez, zerbait berezia generatzen dela, eta gainera maite dut, nola, hainbeste urte eta gero, Erramunek hain bere egin duen eta naturaltasunez bizi duen hori, ez, artista askori gertatzen zaio halako abestiek nola iaia, bueno, hartzen duten dimentsio bat, iaia estaltzen dutela bat, eta pixka bat ekiten dute abestia, eta ez du Erramunek hori. Eta hori maite dut. Errepika ezina, da historikoa, ez. Eta uste dut Euskal Herritar orok izan beharko lukela aukera bizitzan behin Erramun abesti hori abesten entzuteko. Da pasada bat. Hori Xabi Erletek idatzi zuen hori, eta Salvadori egin zioten omenaldi bat Urepelen. Eta han nintzen. Eta Michel Labegeri ere antzen, eta zen oialezko zer handi bat, dena zanpez betea. Eta baginen batzuk kanpokaldean ere, eta ni kanpokaldeko zeretan nintzen. Eta Urepeleko eskola, hor, eta bestaldean ezarria zuten hori oialezko zer lehiorra handi hori. Eta ikusten nuen, hola, Salvador, biziki, hola, triste, ilu, eta ari zen beti mintzaldi bat egiten, eta hori, eta kanpokaldean, eta memento batez ikusten dut Michel Labegeri Salvador hemendik besotik hartu, eta bidea pasatu, eta eskolara ere maiten. Eta Urepeleko gazte pare bat ere joan ziren berairekin, eta handik horren laurden bat barne ateratzen da. Salvador hil dela! Salvador hil dela! Eta ni harrezta. Denak harrituta. Eta etxera sartu ginen. Eta Xabi Erletek jakin zuen hori telefonoz erantzioten, eta gau hartan berean bere pianon eman, eta gau hartan berean konposatu omen zuen kantu hori. Eta ni unkitua izan nintzen, eta etxera txartuta aitari egan nion, hola, eta berak ere negarra egin zuen. Eta jendea unkitua gelditu zen hortaz. Eta beraz Xabi Erletek atera zuen hori, eta Xabi Erleteri zedean zeren entzun, eta gero ni haurek grabatu nuen hori. Zodire xoroak izango, hori da Michel Labegeri referentzia. Sartu nuen hor. Ez algara xoriren, mintzo diren xoroak izango, betiko, eta horrein elkarrekin, zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Bizitzarekin orokorrean duen harremanak ematen dit, inbidia, ez? Ez da gure ritmora bizi, eta gero eta argiago ikusten dut, gutxinaka, pixka bat horra hurbiltzen joan nahi dudala nik ere urteekin, ez? Pixka bat behintzat, ez? Ze une honetan agian, bi estremotan bizi garen sensazioa daukat, ez? Erramunek bere bizitza nola planteatzen duen eta nik nirea, eta ez dut uste Erramunen puntura helduko naizenik, edo behintzat bideragarria izango denik puntu hortara heltzea laster behintzat, baina behintzat bai hurbiltzen hasi eta planteatzea, hau guztia planteatzea, ze uste dut ez dela oso sanoa. Hau da nire kasua, baina uste dut egun nire generazioko gazte askori gertatzen zaigun zerbait dela. Orduan, planteatu beharreko zerbait, eta horre ere,
Erramon eredu. Bai, simpleagoa zen, eta bazuen jendearekin harreman bat gehiago sortzen zuen, orain baino. Jendearekin, publikoarekin eta jende zuenekin harreman bat. Eta diskoa erosi egiten zen, eta hoi bat dira posibilitateak entzuteko disko bat edo kantu bat, abesti bat, modernismo horrekin. Bueno, guk ez dugu itzulera abestia sekula abestu publikoan, elkarrekin. Estudioan bai, baina ez dugu sekula egin. Itzulera horre egingo dugu lehenengo aldiz, Iruñean, Mito Aroan, eta egia esan, ez dakigu, hortik aurrera beste nonoiz gertatuko den hori, berriz, ez? Orduan nik horrelaxe bizi nahi dut une hori. Ez dakit, Erramonekin itzulera berriz abestuko dudan, sekula, izan daiteke. Abesti hori abesten dugun azken aldia, edo, ez, orduan horrelaxe, horrela dela sinistu nahi dut, une hori bizitzeko, erabat, ez? Ze, esan dizut, abestia oso berezia da, abesti hori idatzi izana niretzat da gauza oso berezia, hemendik urte askotara ere oroituko dudan zerbait, inongo zalantzari gabe. Beraz, zer esan, abesti hori Iruñean Erramonekin abestu genuenekoa, ez? Izango da, nik uste dut oso berezia. Ez, baditut, nire bidea uste dut egintxe dela edo, hori gerokoak gero, ugatz. Eta pentsatzen dut egunean egunerokoa, eta hori geroak ez dut, badut iragan bat luzea, eta ongi pasatu dena, eta hori, eta ara. Inbidi asko eman dit Erramonek, eman dizun erantzunak. Erokoak gero, esan du, ez da ikusiko dugu, ez? Eta nahiko nuke noizbait etorkizun batean, ez dut uste hurbilean izango denik, etorkizun hurbil batean, baina berriari beste elkarrizka bat eskaini eta erantzun hori eman. Polita litzateke, bai. Bai, baditut ideiak, ja. Eta, de hecho, martxan ere jarri dugun zerbait ere badago, ja, Mito Aroa ondoren egiteko. Arro dio talde batetik, bizirik gaudelako ari garelako topera tal ideia pila bat ditugulako, baina triste beste alde batetik, Erramonen erantzuna entzun eta gero. Gaztea da, badu bidea, Eta egin behar du, pentsatzen dut eginen duela, ere, zerbait berrikuntza edo sorkuntza edo nahi duritzen, Baina lasaitu behar naiz pixka bat, ez, Erramon? Bai. Lasaitu beharra dago. Lasai, hori dira. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da kantua biona itxasakia testigu da zeuen urratxa geurea da ta itzulera denona. Eta ingo dute txalo, Ramon. Hori da. Eske.